hope by the beginning of the weekend. I mean, the end of the weekend. At least my Barkatu Biden jauna, zozkia jaten ari zarela eta ez dizugu eta bat ere ondo ulertu. Diozunez, akaso, laster izango da sueten hori Palestinan, muturreko egoeran, bizi diren inguru horretan, akaso aire bidez ere Jordaniak oinarrizko zenbait gauza helarazi berri izan dizkiene hori buruz ari zara? Hilatu bat jaten? يا عم تخافش اللي بقرب بتاخد بالراحه اللي بقرب بتاعتني. Errealitateak fikzioa gainditzen du egunero, froga gisa hemen gauzkazue. Aizue, Aaron Bushnell nortzen baldakizue, badakizue bere buruaz beste egin zuela, etxe zuriaren atarian besteak beste Palestinako genozidioa salatzeko eta gizarte bezala halako gauzak onartutak gaixo gaudela salatzeko. Ero ala eroi. That the society is ill. If we allow what's going on in Gaza, if we fund it with our own tax dollars, that's heinous and that's ill. And he was outraged by it, and he could see that politicians weren't acting. They ignore the protesters that are out there every weekend. Giroa bero ikusten duzue, akaso edabideetan ez da askotan ateratzen, baina baten eta bestean aurkitutakoaren ondorio izan da hori. Biden, etxe zubriko buruzagi den garai hauei buruz hizketan ari gatzaizue, asteragoaz, hau, kolpez kolpe, antenatik anta. President, what do you know right now about why this happened? And can you assure Americans that there won't be a ripple effect? Do you expect other banks to fail, Mr. President? Should all depositors be protected at all banks? Lilurarik ez dago itzultzerik, lilurarik ez. Pablo González kazetariaren auzia benetan larria da eta esango duzue, berririk baute duzue, berri gutxi dakargu, besteak beste espetxean segitzen duela, defensa eskubiderik gabe, zer egozten zaion argi jakin gabe eta abokatuak ere kasi ikerketapean. Zer gertatuko ote da Pablo Gonzálezekin honezkero 24 hilabete daramatza Polonian espetxeratuta eta badirudi ezer gutxi egin daitekela diplomatikoki, emaitzarik ez dagoelako besteak beste. Gauzak honela, 9 urte arte edukiko ote dute, badazpadako neurri gisa Poloniako kartzela zuloan giltzapetuta, kazetaritza lanagatik auzipetu ote dute, ze oraindik ere zintzilik segitzen du auzi honek tira. Euskal Herriko zein nazioarteko hainbat kazetari eta hedabidek elkartasuna adierazi diote, baina ez da nahikoa izango Pablo González euskalduna, euskal herritarra benetan etxera bueltan etorriko bada. Gauzak honela, letra larriz idatzi barreko eguna, 24 hilabete, 2 urte daramatzala honezkero, Pablo González euskal kazetariak Poloniako espetxe batean inolako eskubiderik gabe. Ez daudatarik eta ez dugu uste epe laburren helduko da nipez. Eukialda beholan, urte 2, 4, 6, eta ganera hori erabili eitzen dabe, estekoenin zeaz aurrera, jo estekoenin epaiketa batera eruteko modukorik ezer. Espainiak hartu duen jarreraren balorazio nahiko eskorra da egiz esan, beran eskubidek defendatu biharrin, Polonian alde lerrokatu da, emoten dugu Poloniako fiskaltzan parte dela Espainiako gobernuen aldetik
falta larriz esumatuten gu. Hemen Euskal Herrizen jasogu eta jasoten gabiz eta emoten dugu gero geure atximukiko guzela geu laguntzen eta berari elkartasune helarazten. Ez dut uste guztiz heltzen jatsonik hemen mobiten dan guztize, baina parte bat bai. Eta gaiari segida emanez, pentsatuko duzu, botere bereziak ote dituan Neira Zabalek guk ezaukagu zalantzarik, ze hain ordu gutxian, hainbeste tokitan eta hainbeste gauza egiten, kazetaritza lana baino, super kazetaritza lana da zurea Neira Zabal Gabon. Pablo Iglesiasen kasuari buruz, aiparikoan aipatzen genuen akaso berri hondirik ez, baina egunotan Polonian hainbat aditu, eta epaile batekin ere egoteko aukera ere izan duzu, aipatzen genuen gainera, egun zehatzak ere esan genitzakela zazpiron, eta 21 egun daramatza Pablo González kazetariak giltzapetuta, 24 hilabete, 2 hilabete bete dira, elkartasuna adierazpenak bai, elkartaratzeak, sare sozialetako adierazpenak, baina nahikoa ez, itxura guztien arabera? Bai, gainera, saiatu garena da ulertzen zergatik Poloniak egiten duen atxiloketa prebentiboaren neurrigabeko erabilera hau, ez? Ez bakarrik Pablo Gonzaletekin, baita beste hainbat presorekin ere. Azken urteetan bikoiztu eginda Poloniako kartzeletan atxiloketa prebentiboan dauden presoen kopurua. Eta orduan epaile honek esaten diguna da, bai, pixkat arazo kronikoa bilakatu dela herrialdearentzat, eta ez dela normala. Gonzalezen kasuan hainbeste denbora kartzelan egotea epaiketaren data bat izan gabe, hau da, epaiketaren hasierarik gabe. Atxiloketa prebentiboan dagoen bitartean limbo antzeko batean dago, ez dauka bermerik, ez dauka haien bere abokatuekin hitz egiteko, nahi duen beste hitz egiteko aukerarik, ezin ditu bere ikerketa elegiteak edo bere ikerketa egiteak ikusi, horrela, defentsa bat prestatzea oso komplikatua da. Eta nolabait, epaile honek esaten ziguna zen, nolabait, Pablo González oso momentu delikatuan atxilotu zutela, hau da, Ukrainako gerraren testu inguruan, Errusiarenganako beldurra Polonian, eta hori agian aurreko gobernu ultrakontserbadoreak erabili zuela, zerbitzu sekretuen lana goraipatzeko, ez? Eta agian Pablo Gonzálezen atxiloketak erantzuten diola propaganda ekintza bati. Zentzu horretan gainera, ikusi dugu, elkarrizketa sortare izateko aukera izan duzula, badira kaso zenbaitzu, 9 urte arte ere luzatu daitezkenak, espero dezagun ez, baina egia da arrisku hori baldin badago, oraingo gobernuak ez eskuak zikindu nahi izatea eta aldela, bazter batean utzi, kasoia itxi eta urrengoak kudeatu dezala, kaso? Bai, kasurik larriena 9 urte egon zen atxiloketa prebentiboan epaiketarik gabe. Zer gertatzen da Polonian une honetan? Trantsizio politiko batean daudela. 8 urtez Legia eta Justizia alderdi ultrakontserbadoreak gobernatu du, iragan urrian Donald Tusken koalizio liberalak irabazi zituen bozak eta orain Tuskek gobernatzen du. Eta zer gertatzen da? Lehen ministro berriak zin egin duela aurreko gobernuak indarrean jarritako justizia erreforma atzera botako duela eta berriz ere Polonia zuzenbide estatura itzuliko dela. Demokraziaren baloreak berreskuratuko dituela. Baina aldaketen unea da, trantsizio garaia da, aurreko gobernuak boteran jarritako telebista publikoan, justizia sisteman beste hainbat esparrutan boteran jarritako jendea kaleratu egin dute eta berriak jartzen ari dira. Eta hor nahasmen handia dago, eta nahasmen horren biktimeetako bat, kasu honetan Pablo González da, ez? Gauzak honela, ustez orain arte, hegemonikoak ziren egoerak, gobernuak erabate asaldatuta dauzkagu, aldaketak antzematen dira, baina ez egonkor antzematen da giroa. Horrekin lotuta zuzen ere, Alemanian ere, giro berezitsua antzematen da, Berlin alea ere horren adibide izan da, ez da polemikarik falta izan, eskuin muturra, gonbidatu gisa alde batera utzi hasiera batean, baina tira, ondorenean, sarian batetan ere, hemen inorrez da libratzen, eta segituan, Palestinarekin alako keinu bat egin, edota adierazpen konkretu batzuk egin, naiz eta holokaustoaren biktimen ondorengoa izan da ere, hemen antisemita edozin izendatzen dute eta beldurraren ematen du, ustez konsagratutako edo aitortutako posizio horiek ere ez direlako libratzen. Bai, ahots kritiko guztiak isilarazteko saiakera oso larria ikusten ari gara hemen Alemanian. Berlinaleren dokumental honenaren saria irabazi du kazetari israeldarrez eta palestinarrez osatutako kolektibo batek, eta
dokumentala No Other Land deitzen da, Cisjordaniaren okupazioaren egunerokoa kontatzen du, eta zuzendariak dira Yuval Abraham Israeldarra eta Basel Ata Palestinarra. Bueno, agertokira igotzen dira saria jasotzera, eta saria jasotzen dutenean, biek kritika zorrotzak botatzen dizkiote Israeli. Eta Yuval Abrahamen kasuan, apartheid sistematzat jotzen du lurralde okupatuetan palestinarrek bizi duten egoera. Zer gertatzen da? Horren ostean, nolabait Alemaniako mainstream politiko eta mediatiko guztiak antisemitatzat duela Yuval Abraham. Eta mehatxuak jaso ditu. Eta eskuin muturreko taldeak bere familiaren etxera joan dira, nolabait etxea erasotzen saiatzera, ez? Orduan, Abrahamek adierazpen batzuk eman ditu, eta esan du, hau guztia zuen erru historikoarengatik baldin bada, nik ez dut zuen erru historikoa nahi. Ez dut jasotzen, eta azkenean, dena antisemitatzat jotzen baldin baduzue, azkenean ez erresta antisemita. Eta horrek arriskuan jartzen ditu ere juduen bizitzak. Eta baita eskema moralak ere, honezkero ez dakigulako, zer den zuzena, zer den okerra, garai oso berezia da. Israel gainera, kasi Europako estatutzat hartzen da, behintzat Norgeaoka kirol lehietan, Eurovision ez da gure oso gustoko kontua, baina tira, badira adibide batzuk, Europaren parte izango balitz bezala, eta Europan gertatzen ariko lirake, beraz, triskantza guzti hauek. Azken adibidea, Jordaniak, aire bidez, lehen gaiak, oinarrizko sendagaiak, ez dakit nola iritsi garen puntu honetara. يا عم تخافش اللي بقرب بتاخد بالراحه اللي بقرب بتاعتنا يا ولد وانا بمنشطه ما حدش يقرب هذا رز بصريش ايش ولا كذا حليب بسكوت والله العظيم عاملين حسابهم اللي يقع في الميه دير بالك في ادويه يا ولاد نسكافيه وشوكولاته Aire bidez, kosta partean jasotako ontziak dira zenbaitzuk, baina aire bidez izugarrizko desplegea eta operazio edo misio humanitarioa esango dugu, mendebaldeko potentzia nagusiei aurre eginaz gainera eta arriskuan jarriaz. Txamponaren bestaldean, Ane, goazen ikustera, Biden, izozkeari, ozka egiten, ustezko sueten bati buruz hizketan, hau ikaragarri izan da. Well, I hope by the beginning of the weekend. The end of the weekend. At least my nash. Ez diogu azpidatziri jarri, besteak beste izozkeari ozka egiten ez dakit. Ez zirelako gauza serioak, ez? Irudia da hemen garrantzitsuena, ez da bat ere serioa ez esaten duena, esaten duen hori izozki bat jaten esaten aritza. Ez, gainera kontuan izan da, milaka palestinar goz esilitzen ari direla Gazan. Da, hain friboloa da, nik ez dakit Bidenen komunikazio arduraduna non zegoen momentu horretan, dena da desastre bat. Alde batetik ez delako gai ahoskatzeko, ez zaio ulertzen, asteburuan, datorren astearen hasieran, hain gauza garrantzitsu bati buruz hitz egiten ari denean. Hau da, sueten bati buruz, hain beharrezkoa den sueten bati buruz, horrelako frivolitatearekin hitz egiten, ez da, aserre hitza, entzuten didanean palestinarrei esaten ez, oso aserre daudela, gutxi, motz geratzen da, ez dakit nola esan. Ez dakit galduta dagoen, edo ez zaion axola, edo axolakeria hutsaren simboloa den, ez zait buruan sartzen egia esan. Eta egia esan da hainbat plataformatan aukera izaten dugu halako seriak ikusteko, etxe zuriari buruzkoak, politikagintzak, munduko potentzien arteko harremanak dira. Aipatzen genuen atarikoan ez da, errealitatea honezkero gainditzen ari dela fikzio mota oro. Komunikazio ordura honen aipatu duzuanean, eba duzu hori beste baterako gai interesgarri egin denezakealako ranking bat, hainbat mandatari edo eta behintzat exekutibo garrantzitsuren kudeaketa komunikatibo hiei dagokienean. Guk gaur hau
aurre esango dizugu eta seidan gainera badugu olako gure bideo manipulatu gogoko hitako bat, Biden kazetariak galdezka, gauza garrantzitsuak eta beste atea zabaldu eta ospa egin ez dira. Momentuz besterik ezin digu gehitu eta egoera larria izan da ere, sikera, Palestinez hizketan segitzea geure helburua. President, what do you know right now about why this happened? And can you assure Americans that there won't be a ripple effect? Do you expect other banks to fail, Mr. President? Should all depositors be protected at all banks? Tira, bideoa alako ziztu bihatzian sartu zaigu, Biden bera joaten den abiada berean, honekin bai, agur esango izugu, plazer bat, eskerrik asko, datorren astera arte. Agur, ondo izan. If we allow what's going on in Gaza, if we fund it with our own tax dollars, that's heinous and that's ill. And he was outraged by it, and he could see that politicians weren't acting. They ignore the protesters that are out there every weekend. Eta aipatzen dizu egun eran, errealitate honezkero fikzioak gaindituta dabil, aspaldi honetan, ziur, hainbat ez dakit, ekoizpen, serie, filme ikusi dituzuela, dokumentalak, baina Aaron Bushnellen heriotzaz zerbait baote dakizue, baten eta bestean harakatu ezkero bere historioa aurkituko duzue, guk gaur bi edabide uztartu ditugu. Batetik, Gara Egunkaria, naiz edizio digitala, eta bestetik Al Jazeeraren erreportaje interesgarria. Zer dakar guzti honek, 25 urteko marine honek bere buruari su eman zion, eta 7 egunetara zendu zen etxe zuriaren atarian bertan egin zuen, eta arrazoia bere lagunek azalduta, eta sare sozialetan utzi zuen azken mezua oinarri hartuta. Nola daiteke gizarte batek onartzea bere zergekin, bere erakundeekin, bere moralarekin Palestinan gertatzen ari dena gertatzen uztea. Apartheidaren garaian edota esklabutzaren garaian ere zer egingo ote zenuken, horixe da une honetan gertatzen ari dena. Hori zen Aaron Bushnellen azken mezua bere buruari etxe zuriaren atarian su eman aurretik. Complicit in genocide. Free Palestine! Free Palestine! Free Palestine! Was mentally ill. He probably thought that, as other people have said, that this society is ill. If we allow what's going on in Gaza, if we fund it with our own tax dollars, that's heinous and that's ill. And he was outraged by it, and he could see that politicians weren't acting. They ignore the protesters that are out there every weekend. He has shown the ultimate sacrifice and took the ultimate form of protest. I think we should all hope to be that brave. I think to get to this point, it's taken a lot of ignorance on behalf of the US government. They can't have missed all the videos of people suffering and the deaths, but I'd like to think that one of their own kind, someone who was in the military, that hopefully will change something.
Eta ikusten duzu, ertzaintza lagunak egiten Anoetako estadioan, Tolosako inauterietan, eta orain Euskal Herriko Unibertsitatearen Gasteizko kampuseko letren fakultatean. Herri Unibertsitatean egitekoa ziren, ikasle hainbat ikasle abertzaleak antolatuta, besteak beste jarduera politikorako eskubidea dutela, baina interesgarria da zeintzuk diren aldarrikapen zehatzak ikasleen bizi baldintzei dagokienean. Besteak beste, oinarrizko eskubideak bai, baina gauza dagoen bezala, masterrak doan, etxe bizitzarako laguntza, ikasleak ere ez dira libratzen, gizartean bizi dugun egoera sozioekonomiko zalantzakor honetaz. Lehena, polizia kanpusetik kanporatzea. Bigarrena, masterrak doan izatea. Hirugarrena, ordaindu gabeko praktikaldiekin amaitzea. Eta laugarrena, etxe bizitza gastuei aurre egiteko dirulaguntzak guztiontzat izatea. Aipatu dizuegu, ertzaintzak hainbat desplegi egin dituela, eta azken orduotan ez da girorik falta ez Gasteizaldeko Euskal Herriko Unibertsitatearen fakultatean, baina bien bitartean aipatu dizuegu Tolosako inauterietan ere lagun dezente egin dituzela ertzainek, lagunak ez dakit, baina haserre bizian eta saltxarik etzaila falta izan, bilabonan, izan ere udalbatzan, hautetxe guztiek ez dute, bat egin eta ez diote babesa eman, bertan zen Xuar gazteari gogora ekarriko dugu, larri zauritu zutela, foan pilotakada baten ondorioz, zauriak egiazkoak bai, baina nork eragin ote zizkion foan pilota batek eragindakoa ote, baina foan pilota hori akaso ez zuen inor jaurti, ez dakigu zer uste duten, edota zer duten eskuartean Eusko Alderdi Jeltzaleko eta Alderdi Sozialistako zinegotziek. Ondorioa, gauzak zintzilik segitzen duela, eta hasiera batean ikerketarako asmo asko egon arren, orain berriz nahiko nahasi daudela Tolosako inauterietan izandako polizia kargaren ondorioak noren ardura ote diren. Berak kontatzen du, beraiek zijoaztila kale batetik bestera, lehenengo karga entzuten duela, korrika hasten dela mundu guztia, eta beraiek korrika hasi zirela. Eta bigarren karga entzuten duenen, zuzenen korrekazikola golpe batek eman ziola, sentituzula golpe bat begian, da sekor hori zala lurre. Argi utzi nahi edo gure aldetikan eta liskarren ez zeudela beraiek. Handi ze pasatze ziala, Tolosako inauteritan jende guztialeko guztietan ibiltzen dela eta ez zehola beha liskarrean. Osea, zala antzebilen pertsona bat. Esaten dute ikerketa egingo dutela, baina ikerketa egingo dutela atestatu bat egiteko epaitegiria eramateko. Eta hori da ni justo esan dodana, ez? Ze garrantzia dekien ikertzen diren gauzak, nola ikertzen diren eta nola batzen diren probak. Otsailak 28 egun ditu, baina 2 urteetan 29. Hemen 8 datu 2 urteei buruz. Lurrak eguzkiari bira emateko 365 egun eta ia 6 ordu behar ditu. Horregatik 4 urtean behin 24 ordu gehitu behar dira. Aintzinako Erroman jada konturatu ziren honetaz, eta Julio Cesarre Juliotar egutegia sortu zuen, otsailaren 24a 2 aldiz egitea eskatzen zuena. Hala ere, kalkulua ez da guzti zehatza, eta 400 urtean behin 3 egun gehiago genituen udaberriaren hasieraren data aldatuz. 16. mendean egutegi Gregorianoa sortu zen. Geroztik 100 multiplo diren urteen artean, soilik 400 multiploak dira 2 urte. Horren bestez, 1900 eta 2100, naiz eta launakako txandan egon ez dira 2 urte, baina 2000 urtea bai izan zen. Ilargiaren arabera eraiki diren egutegietan ere hilabete gehigarriak sartu ohi dira, luzera aldakorra dutenak. Otsailaren 29an jaio direnek aurreko egunean ospatu ohi dute euren urtebetetzea, baina Hongkongen legez martxoaren 1ean betetzen dituzte urteak. Suedian 1712an 2 egun gehitu zituzten, lehenengo aldiz historian otsailaren 30 eguna sortuz. Jakingarriak ekartzen dizkizuegu, noski baiez, badakizue saio honek baduela alako misio bat, informazio zuzena, gardena, ironikoa, zitala, bizia. Isildoko naiz, bukatze alderagoaz. Jabetu zarete? Ez dakit Ayusok ikusi ote dituen bart gaueko gaztea sarietan. Eiretik saritu dutela, kaso, irudi ikusten duzue. Zote dituzte txitxareak ikusiko eireren hasieran eta bukaeran.
zera, alako txiste makala egin eta gero bukatze aldera bagoaz aipatuta aurtengo Gaztea sariak ematen ari direla egunotan, eta beste behin ere Gorka Urbizu palestran badakizue, Instagram kontrolatzen duzue, Insta historiak zer diren ote dakizue, ez baldin badakizue hemen sareetako zubilana egiteko misioarekin ere etortzen garela, ia egunero, eta segidan bukatzeko Gaztea sarietako Insta story zenbaitzu, lehenago goazen Eire pixka bat ikustera. Eire! Eire gaia, Eire zalegi emetxe ditugu. Zorionak bikote, amazuen. Tautikan, hutsunetikat, ahotik ahotsuak buruan milaka, beti tantaka, bilakatu arte, este kanta bat. Zenbat zentsazio, gabezi lekzio, bializ pentsatu. Eta ezagutzen ez baituzu Eiretik, Eire dirabiak, Zumaitik datoz, eta ez baituzu ezagutzen sartu harakatu guri behintzat, asko gustatu zaizkigunak, honezkero ibilbide txobat egina dutelako. Ibilbide dezentekoa eguna berriz, Gorka Urbizu, baina azenolako taldea interesgarria. Jakimina baldin baduzue, joan eta ikusi entzun, gozatu, hemen Insta story horiek aipatu izkizuen egunak lehen eta bagoaz korrika, baina asteburua badator, mamitsu gainera, badakizue lantalde guztiarekin izango duzuela hemen plato honetan, kolpez kolpe saioa. Besterik ez, mila esker, beste behin ere, hor bestaldean izateagatik. Posible